Bajatzen palgeto, eskutan bihotzo, ez urbildu gehiago. Bestutanako, dekot eskuteto. Zuzeneko irudia Bilbotik gaueko 10 puntuan, Martizena gaur asteartea gaur, abuztuaren 25. Ze gau giro ederra daukagun da ze irudi ederra, Bilboko itxasartze zoragarri honek eskaintzen diguna. Dantzan gatoz, Claudio Landa, Gabon! Gabon Ilaski Serrano, Gabon Euskal Herria, izarrak zeruan eta izarrak hemen izango dira gure platoan. Irratiko izarra Eider Hurtado hemen izango delako, telebistatik ere beste izar bat. Egoitz txurru, gure txurru hemen izango da, eta natura divulgatzaile eta izarra bizi naturan ere parte hartu duelako proiektu arrakastatxu horretan, Leseia Larrañaga, ze, ederra, izarrez beteta, ongi etorri. Nazioarteko lehiaketa 34. edizioa urtengoa, eta atzoko zuen irudiak gogoratzen ari gara. Ameriketatik, Uruguaitik etorritako supernova pirotekniak eskaini zuen ikuskizuna. Egia esan eurentzat lehenengo aldia zen Bilbon, lehenengo aldia zen Europaraz detozela, eta euren ibilbide laburrean, 25 urte eskaseko ibilbidean, beurentzat oso pozik egoteko arrazoia zela esan zuten, eta guk oso gustora ikusi genituen. Traka ederra, atzokoa, gaurkoa adi, jakimin handia sortu duen zuetxearen erakustaldia izango dugu, ikuskizuna izango dugu, Vulcano Madrildik datorren zuetxea 85an, 1985an sortu zuten, eta eurek badakite Bilbon irabaztea zer den. 2017an lehen saria ere bereganatu egin zutelako. Jakimin handia ikusiko dugu, gero, amartardietatik aurrera, ia pentsatzen dugun guzti hori betetzen dute. Urteroko klasiko bat, Vulcano eta urteroko klasiko bat, tortilla patata. Danak. Bilbo dana badakizu tortilla patata jaten egon dela. Bortxe, aurreratu dezakegu gainera, alkate jauna, pregoilaria eta txupinera gurekin bihar egongo direla. Hoixe bera. Gaur, jende asko eta tortilla asko, baina musikaz gozatzeko, euskal musika, bueno, era guztietako musikaz gozatzeko egunero aukerak dauzkagu Bilboko aste nagusian. Bilbainadak esate baterako. Bilbainadak guerdian egunero. Eta areatzan, udal bandak eskaintzen duen ekitaldian ere, begira, oraintxe bertan ikusiko duzu zenbat jende joaten den hor goizero guerdi aldean, horren zutera. Jende zabiltzen da, udal bandak Bilbakoak sekulako maila daukalako, Arriaga aurrien ezin da faltatu, bortxe erraldoien ikuskizun zoragarri hori, gaitariak, Bilbon segiro dagoen goizetik, hortik aldezarrea sartu, txakolintxuet hartu, plana ikaragarria da. Egia da, eta protagonista, kalez kale, zenbat argazki ateratzen diren jariarekin, joango gara orain, gure reportariak agurtzera, Eleder Iglesias, ikerketa bat egiten egon zarela, entzun dut. Bai, Claudio, bai, jaski horrela ibili gara, gora eta bera kaleetatik jendearekin hitz egiten, ze inkesta horren parte, baitare, bilbotarrek duten esango dugu nekea da, ezta? Ze laugarren egunean gaude, eta nola gaude, nekatuta gaude edo ez, horri buruz ere hitz egin dugu, beraz, minutu batzuetan ikusiko dugu. Nekatuta ezin gara egon laugarren egunean, bestela eskoaz bat ondo. Hori bai, errekorrak hausteko gogoz, bagaude. Sandra, errekorreta guzti, tortilla lehiaketan. Bai, gaur errekor historikoa haustea lortu da areatzan, egonadi gaur 400 tortilla baino gehiago aurkeztu egin direlako hemen Bilbon, zehatz-mehatz 412, noski guztiak probatzeko denbora asterik ez dut izan, baina batzuk bai probatu dituela eta goxo-goxoak gainera. 400 tortilla baino gehiago, mes? Jango nituzkenik. Oain bai jango genituzke afaltzeko. Bakoitza gaitzik 2 euro emon eta nongo nintzen, 400 tortilla eraten. Izarrak zeruan eta izarrak gure platoan, agindutakoa bete dugu, Leseia Larrañaga Gabon, Txurru Gabon, Eider Hurtado Gabon, zemou. Aizue, lehiaketa gastronomikoak egunero daude, gaur patata tortilla, pistoa ere eginda. Txipiroiak bihar. Bai, makailaua, buztana.
zeinetan hartuko zenukete parte? Ez dakizu Ni nahiago talde? dute paia izan. Hori ondo ematen zain, Eta ze lehiaketako epaile izatekotan, zer da? Ba, tortilla ondo, Tortilla baina ondo? kipularekin, beti. Bai, Ez naiz fidatzen kipularekin ez dutenak hartzen. ze? Ez dira fidagarriak. Ez dira fidagarriak. Ba, nik etxamotaten. Ai, ondo hasi gara. Ba, esan mierda, Klauta Bisok Klub de Taper, etxe ontako Klub de Taper irabazi ginule, eta nik inoan bakaiagoa piperrekin. Eta nik hori inguraban. Ez dakit zelan iraban, hori bai zer mierda, Javi Sierrakin eta, baina bai, Zuk nik horrekin kozinatuta irabazi zen duen, edo bat Aitzak lagundute. Aitzak lagundute. Aitxe etxan agertzen, no? Esan agertzen, beti... Baina berak Bai. orduan notatxo batzuk edo... Ba, ni bakarrik bestela imposible imposible zen. Bergaratarrak, zer? Bueno, nik patata tortilla super gozo irtetza jate. Hori zuk esaten dozu. Eta etxekoak be bai. Niri be bai. Etxekoak be bai. Orduan, ba, bueno, hor bai aurkeztuko nintzake. Zer gauza interesgarrirekin hirurok, eta gainera horri buruz hitz egin behar dugu, ikusi dugu ja Eider iragartzen, Bai. ez dakit gogorik izango duen, aste nagusian hori buruz hitz egiteko, goizeko 5etan gu etxera goazenean Bai. bera ja lanean dagoelako. Bai, pixkat lehenago, hiruretan. lauterditan sartzen naiz. Lauterditan. 6etan ja entzuten zaitugu. 6etan entzuten zaitzute. Bai, amarrak arte. Bai. Bueno. Bulebar prestatzen Eider eta berriro be denboraldi berrirako Datorren astelehenan hasiko gara, Bulebar denboraldi berria, goiz, aurten, abuztuak 31an hasten gara datorren astelehenean, eta ja prestatzen ari gaz, gauza pilo bat prestatu behar dira olako saio bat martxan jartzeko. Hau da, ez dakite, itxasuntzi edo ferri edo olako transatlantiko bat modukoa, Eta prestatu arren zabalik egon gertatzen ari den guztiari Hori da. leku uzteko irratiaren magia hori da, baina burua be oso ondo Eta eduki behar burua da, ere, Bai. berriro ere, berotu behar da, ze oporretan egon gara, eta hori nabaitzen da, eta bueno, ni aste honetan hasi naiz, hau prestatzen egon nintzen uztailan baita ere, Eta, klaro, eta orain berriro ere, erritmo hartu behar, zelako ritmoa daukagun Bulebarren. Ikaragarria, baina oso programona da, Bai, aizu, informazioa nahi baldin baduzu Eider Hurtadorekin, eta gainera egunerokotasunak markatzen du erritmoa, eta berak ondo hartzen du. Erritmoa honek duen erritmoa. Ai, landa, zer. Leku askotan zabizela, baina esto no es normal. Denboraldi berria. Erritmo hau no es normal. Esto no es Esa normal. mierda, informazioa Euskal Telebistan dakagula, baina entretenimientu Entretenimendua. Eta aurten ja 7. denboraldixen. Zorionak. Eskerrik asko, Claudio, eskerrik asko. Ez da gutxi. Ze telebista ondo ezagutzen dugunok, badakigu zer den eguneroko lehiaketa bat egitea. Bai. Askotan esaten da, eta denok dakigu, formato batzuk erre egiten direla, edo nekatu egiten direla. Zein da sekretua, esto no es normalek? Saioak, izugarrizko datuak ematen ditu, arratsaldez eta 7. denboraldia egin behar duzue. Sekretua, zuek eguneratzen joan zarete, ez da? Bai, aldatzen jungaz, azkenien urrara, beti izaten dut, abiz bat izeten dela, azkenien 7 urtez, 7 denboraldiz egotie telebistan, astelenetik barikura programa baten. Eta gukin jogune da, pixkat aldatzen jutie bai, eta nik uste sekretu dela, naturaltasun hori eukitzie egunetik egunera. Bai. Lehiakiak baino biek, Bueno, aurkezlea. nereak batera nik asko maitxiot, eta bueno, lehiakiduk oso nabioz, baina kasu honetan, nereak itxen dago lana brutala da, ekipazo handi badakagu, eta nik uste dut lortu dugune da gertutasun hori lortzie etxeko guztixekin, ezta? Azkenin familia handi bagaz hori lortu dugu, eta gainera, ondo pasatzea aparte, diru askoak hau bai. 1.000 euroko sakue. Osea, diru asko da, eta aurrekoen kontatzen pixkat, emon dugu, 1,5 milioi baino geixa historian. 1,5 milioi euro baino geixa guztira. Ez da gutxi. Así que, zoragarri. Ondo eta zeube azten eta trivialen be ikusten zaitugu, eta Bai. gauza asko egiten txurro oso langile zara, asko Bai. maite zaitzugu horregaitzik. Eskerrik asko, Oso bakio, langile bakio. zara lakoa, eta gertatzen zaizun guztia guretzat oso polgarria. bai. Oso Eskerrik asko. Eta polgarria. lankide ona. Bai. Lankide oso ona. Pero zelako jonaz ni edonora, hemen eukile pilazketa, Claudio. Leseiari esan, bestak beste zenbat gozatu dugun bizi naturarekin, proiektua BBC-tik eta etorritakoa izan da, proiektuaren berri jakin izan dugulako, baina Euskal Herrian ikusita urdaibaien batzutan olioipurdiare jartzen zitzaigun, badaukazu eskarmentu handia honetan, natura bizia be, orain udan berriro ikusteko aukera dago, eta ze programa ederra dan be, bai? Eskerrik asko. Zema gauza egiteko, leseia zema gauza kontatzeko, eta ze zaila programa hori egitea. Bai, azken batean natura filmatzea da oso komplikatua. Euskal Herrian pertsona asko bizi gara, animalia eta biodibertsitate ugaria daukagu, oso desberdinak, baina
ez da kantidade handian ikusten, eta azkenan oso mehatxatuta eta jarraituak egon dienez, ies egiten dute, ez dira aktoreak, ez dira agertzen hor zaudenean edo zein momentutan kamera aurrean, ordu asko sartu behar dira, eta pazientzia asko eta maitasun handiz gustatu behar zaizu. Bestela, denbora asko behar da gauzak ondo egiteko. Eta, hori da gustatzen zaiguna, eta ja natura biziarekin kostau zitzaigun, baina demostratu ginen hemen Euskal Herrian biodibertsitate eta natura paregada geneukala, eta oin bizi natura proiektu honekin, oso modu desberdinan, baina polita, kamera horiek ipinal izan ditugu, eta ikusi streamingean eta egunero zuzenean, zuzenean zela evoluzionatzen zuten animali guzti horrek. Bai zikoinak edo lertxuntxoakan izaron zeudenak, eta hori jendeari asko gustatu zaio, eguneroko hori ikustea. Eta zuk esaten duzuna, jendeari gustatu zaizu, arrisko arrakasta audientziatan, 600 lagunek baino gehiagok ikusi dute programa, zorionak, emaitzakonak izan direlako, baina baita ere sari bat emango dizuetelako aurtengo festivalen, horri ere? Horri ez. Ez, intzatik, segurazki... Fesbalagatik! Sorpresa da. Sorpresa da, ondio gara ezin dago. Sorpresa ez daki, baina Sandra ibili da hor guardialdean, tortilla buelta. Hori zaila esaten da, Sandra, buelta ematea, igul momenturik kritikoena. Momenturik kritikoena, dudarik gabe, eta izan ere, horren inguruan ari gara galdetzen, beste gauza askoren inguruan ere. Izan ere, esango nuke, batata tortilla lehiaketa txapelketa, Bilboko aste nagusiko gastronomia lehiaketen artean ospetsuenetariko bat dela dudarik gabe, eta horregatik hortik areatzetik ibili gara, esan bezala errekorra haustu egin da gaur, 400 tortilla baino gehiago, imaginau, zer nolako ambientea topatu dugun, eta hori zalantza asko, betiko lez, adibidez, tipula gabe o tipularekin egitea tortilla, gatz puntua zelan kontrolatu, arrautzan puntua, horren inguruan, horren guztiaren inguruan, egon gara galdeska hortxe. Urtero bezala areatza patataz, arrautzez eta usain goxoz bete eginda. Eta gu, tortilla on bat prestatzeko modu ezberdinak ezagutzera, etorri gara. Ditugu 6 arrautza osoa eta gero 2 gorringo. Loditasunak ematen dutxe horrek. Tipula, handiz esati dugu. Patata beti laskatan. Hori, behintzat hori esaten zeuen amomak eta holan egiten dut bi. Gogoarekin eta maitasun ez eitea. Mantekila purtsu bete mondo guia hasieran. Improvisetan ona gara. Organizetan ez, baina improvisetan bai. Así que... Gora Bilboko aste nagusia! Tipularekin edo tipule gabe? Tipulagaz beti, ez da usantzarik. Ez badeko tipularik ez deko zaporerik, ia. Tipula baik esaten daun jentia, ez da fiatzeko jentia. Ni baserrian beti tipula gabe izan da. Zer da importantia momentu horretan? Ez jaustea, ez da. Nik uste dut ausarta izen behar zarela. Holan, pipa, pentsau barik. Bildurrarekin hasten bazara, hor dekozu arazo bat. Indar gehiagi ipintzen baduzu eixen mugimenduan. Tortilla... Ez da jausten normalean, ez da? Nahiko tortilla orkestuko ditugu, ia bat ematek irabazten duen. Zenbat da nahiko? 12. Zer duzue aukerarik dituzuela gaur zeo zer irabazteko? Gu bazkaltzen badugu zehoz, ja kontentu gauz. Aukera kontu bazetekoak bai, baina irabazteko keba. Pasan urtean ez genuen espero irabaztea, osea que, aurten gatoz pizkat autoestima altuarekin, baina, Illa, tortilla maravilla! Gora Bilboko konpartsa, gora Marijaia, eta gora aste nagusia! Bortxe goizeko irudiak tortilla txapelketan eta zuzenean 10 eta 13 minutu direnean, zen musika daraman itxasontze horrek bai, segiro dagoen, ikusi dugu, areatza bete eta aldezarra bete eta goizetik segiro dagoen, eta segiro daukagun gaur, atxan zorren beste, euria begon zan, gero zuak ikusteko biltzen da, Eta txosnetan ibiltzeko eguna proposak, Begira, zeilara dagoen, hemen hau beteta dagoeneko, zuak datozen inbe urbilduko dalako, aste nagusia, galduteko, ondo pasatzeko, alkarri ikusteko, Eider eskala ikusi inoiz, aste nagusian ez zara egoten inoiz. Eskala ikusten. Ez zaretela ikusten, ez dagoelako ez da izango. Erraza da niri ikustea, aste nagusian eta hori gira. Bai, egoten dira, Marijaia eta bera. Eta gaina kuriosoa da, jendea pentsatzen du nio. Eta zeuez. Dinot, ederra da alkarri ikusteko, alkarto hori da. Bai, lagunekin egoteko, eta farriteko, eta badantzatzeko, eta gaina jendeak
pentsatzen du ni oso serioa naizela, eta normalen hori, azalpen bat dauka. Bazara, jartzen zarari. Badakizu bat Eta gau, ikusten dautenean, hor, farra egiten, eta ni pixkat bai, jaiera naiz, bai, egia da, gustatzen zait. Eta, gau, jendea, hasieran, sustara, goizetan ikusten dudana, bai, naiz. Baina, klar, orain beste registro baten, denetarako egon bargaraz da. Herria egiten hori da zure lana. Gustatzen zait ikaragarri kalean egotea, eta jendearekin egotea, eta farra egitea, eta entzatzea, eta lagunekin egotea, eta danok elkartzea. Ni asko disfrutatzen ditut jaiak. Eta zer jendiek, txurru? Justo kontraku, Bai, etxeko beste bada zela. Baina gero horren serioa da, ez da? Esan da, niri kontrakoa, ordan pentsatzen dute esan dela serioa. Oso serioa da, bai. Azten zer bai. Osa, nire lanakin eta bai, baina bestela ez. Eta, nik uste, beti tortzen gazela politxe dela, beti errixe itxen, ez da? Eta familiakiko harriakin juntatzea, beti etortzen azenean, aldoanien eta kanponezen hauenien behintzat, beti etortzen az Bilbora, bai Donostira, Gasteizera, baina sobre todo Bilbora gertutxua deko balako, eta ze politxe da juntatzie bastakitz, bai txosna baten beste baten betiko jendiakin. Igual, urte zuen ziren ez tozun ikusten jende horrekin, klaseikuek, txikitako klaseko batzuk edo, eta familiakuek igual, aspaldiz txibala ikusten, ona etortzen gaz, ona juntatzen gaz, eta oso nagarrixe da. Haze bezarkadak ematen ditugun, Eta oso txarra zala zube, parrandarako, oso txarra zala zube. Bai zera. Askotan, esan behar da, askotan baten bat, Klaudokin behin joala parranda bat edo, askotan. Agian bukaeran sekretu gehiago kontatuko ditugu. Guztionak, leseia, lehen komentatzen egon gara, gau giroan egiten dugu hau, zu artifizialak direlako eta behar, baina jaiak eta aste nagusiak ematen du ere egunez egiteko oso aukera, zabala, polita, leku askotan gauza asko gertatzen ari direlako, errebindikatu behar dugu ere eguneko jaia eta aste nagusia, ez da? Nik uste baiet, eta ekintza pila bat egiten dira, eta azkenean parte hartu behar da, udaletxeak eta jaiak antolatzen dituzten pertsona guzti horiek pentsatzen ari dira ze gauza egin, ze ekintza jende guzti hori erakartzeko, eta garrantzitsua da jendeak parte hartzea. Neri egia esan gustatzen zaite, egunez irten eta giro pixkat osasuntxoago edo sanoago dago, naizta batzutan, desajuste batzuk ikusin leku guztietan, baina, gustatzen zait, bai. Eta kurtsu eta aprobetxatu, bazabiltzelako esan dugu ekosistemak zaintzen eta animaliak, eta ze garrantzitsua dan hori hitz egingo dugu gainera horri buruz, ezagutzen dana maitatzen dalako, normalien eta zuen lanari esker hurbildu gara, jende asko be bai. Geratu gara harrituta Eider Dabizok hitz egiten, besteak beste zema zakar egondan, ze zikintasun dauen. Euki behar dugu bai, txipori oso ondo pasatzera gatoz, baina purtsu bet zaindu bai, garrantzitsu da hori bet. Bai, eta nahi benetan gaixorik jartzen naiz. Ez naiz gai lurrera eser botatzeko eta jendeak txipori uki beharko luke, ez? Naiz eta pixkan moskortuta ego, baina ez dakit. Ez da eser kostatzen zure katxi edo edarontzi hori hartu eta sakarrontzira botatzea. Azkenean gauza gehienak lurrera erortzen direnak gero asko itxasora da, hemen erreka bertan daukago. Eta hortik doan guztia itxasora da, eta itxasoan desegiten den hori arrainen gana doa eta azkenean gure gana bai. Burua kurtsu bet. Dau gana lotuta. Orduan, pixka jakin behar dugu ez gaudela bakarrik eta gure kiko bebaik gauzak geizki egiten. Eta azte gana izan duten garbitzaileak, Bai, ikusi duzu esaten egon gara. Txalo bat eman. Ikaragarria benetan. Ikaragarria izaten da gainera ze azkar garbitzen duten guztia eta ze ondo, Leder dagoen lekuan esate baterako garbi aurkitu du, ez da? Imaginatzen du. Konta iguzu, mesedez? Garbi eta jendea gora eta bera ari den momentu honetan zuak hasteko gutxi falte direla, guarratxaldean ere 6etan ibili gara, ez da inkesta txiki bat egiten. Galdetzen nekeari buruz, nekatuta dago jendea edo ez, Claudio? Hori da daukagun galdera, erantzuna hementxe duzue. Aste nagusiko 4. eguna da eta nola dago jendea? Energiarekin jarraitzen dute, zeintzuk dira bizirauteko erabiltzen dituzten trukoak ezagutzera goaz. Sentxigaz, gitxika, super garrantzitsua, siesta botatea, eta gero atope urtetea, atope. Afaldu etxean, afaldu hemen? Afaldu denbora galdu. Afaldu denbora galdu. Musikaz, da lagunekaz, da listo. Jarrera oso truko garrantzitsua da, baina beste truko oso garrantzitsua da.
bi pirula dira, eta... Gero etxera llegatzean, 2 litroko ur botila bat, eta hori hartu gabe ez nazoela sartzen. Ura importantea da egun hauetan. Bai, ura eta janaria bai. Goizez lo egiten, kafea hartzen eta ondo bazkaltzen. Nire lagunak esan dau, kafea ezinbestekoa dela, eta gero kaina bat, eta gero ur baso bat. Ondo faldu, eta aldu zonean lo egin. Zu nola zoaz? Ez nahi zentzen, ja nagusia naiz. Bueno, nekatu adinaren arabera, ez da? Baina, jote batzuk hartu, jendearekin egon, bazkaldu eta dauden ekintzetan parte hartu alba da. Txupito bat hartu behar da aguantatzeko. Osea, Sausenia como de bajona total. Txupito. Gora Bilboko azte nagusia! Gora azte nagusia! Hoxe, hau poteti. Bai, 11 minutu eta ikusten duzuen nola dagoen hemen errekaren albobietan jendea etortzen delako, gaurko Suetxea gainera gogoratu, hemen Bilbon irabazi zutela 2017an, ikusmin handia sortu da, irabaztera datoz, denek irabazi nahi dute, baina hauek serio datoz. Bai, klasiko bat, Bilbon, Vulcano, Madrileko Suetxea, besteak beste 2 aldiz bai, San Ferminetan irabazita, 2 aldiz bigarren saria Donostian. Euskal Herria oso ondo ezagutzen dute guk ere bai euren lana, teia gozatzen dugun. Zer egin behar da, ez nekatzeko? Aste nagusian. Txupitoarenaz da ideia ona. Inoiz ez. Kafearena bai. Urarena be bai. Lo egin. Afaria bai. Bai, nik uste atletik behar dara. De hecho... Eta ura be bai, hidrata. Nahiko, zera... Esaten da garrantzitsua. Linea hortetik noia be bai, Gaba asko gustatzen jata, baina gero eta geixa, oino 35 urte ditut, esmata urte geixa bete, eguneko ambientik geixa gustatzen jata. Eta San Ferminetan adibidez, lanien ibili nintzen, eta goiz-goizien ustetzen gina lanera, eta gero kalien atzaldezkun jural ginen, eta nitzako hori izen zen, espektakularra, brutala. Nik ere 35. Gezurrik. Bai, 35 da ditzen. Eta nik gauza bera ere. Alta guztiz ere, kuriosidade bat, lehen leseiak galdetu dita, zuek nahi zafaltzen duzu eta egiten du, tarteka eta irratian zaudenean horren beste ordutan, beti esaten dut, karo, bete beharreko momentu horiek... Ezagutzen nauzu, eta badakizu ni asko jaten dut. Bai, horrezagatik galdetzen dizut. Eta behar dudala, gainera. Zerbait ematen duzu irratian zauden bitartean? 3 terditan gozaltzen dut arraultzak jartzen ditut, eta holan, ez dakit, baskaria balitz. Nik bai, aste nagusia, 3 terditan. Beste gozari bat eramaten dut, 10etan irtetzen naizenerako. Eta batzutan, olako, ez dakit, tramparen bat, frutuiren bat edo, irtetzen naizenean olako korrika, publizitatea dagoenean, eta holan, ez dakit, banana bat hartzen dut olan korrika. Eta beti korrika ibiltzen gara, beraz, konpontzen gara. Jatun honak bagara, esaten gabiltz, eta nekatu, ez nekatzeko aleginak egin behar dira, da zaindu gaur burue bai, bazara kirolari, zelan zaintzen zara? Jo, neuke... Oso bizizali ez zara be bai? Zeu egoak izue bidaia asko itxen ditxu bala, lana be bai, por supuesto. Baina utxe Costa Rica niblinaz... Hori. Bai, hori da. Niblinaz Costa Rica, aidere asko utzete jako museatzi be bai, eta urtero tarteka jutenaz, balako viaje handi bat itxera, horrek urtean Kolombian iblintzan, aurten Costa Rica. Urrek urtean ezekin Maldivasera juteko asmoa dakat, buseatzera, eta egin buseatu, baina pazifikuen. Eta gero, lanera torrik nintzen barriro bet, eta gero kanpora junitzen, furbeta guapo batekin, Andaluziatik hortik zierri biltzen. Hori da zeizen da, ETV-ko soldati guzti edo Bideko, Televisión Españolan be, eso se pagatzen da. Itxasoa aipatzen duela. Itxasoa aipatzen duela, leseia. Orain arte ikusi duguna behintzat Urdaibaiko zera, biosfera erreserban egin duzue. Nik badakit Laizter gainera irailean, akuariunen, Donostiako akuariunen, gauza berezi bat aurkeztuko duzuela gainera oso jaialdi ezagun batean. Bai, Gipuzkoako zinemaldian, Genat zinemaldian aurkeztuko dugu Kantauri itsasoaren inguruko dokumental bat. Eta izango da Donostiako akuariumean, irailaren 9an. Irailaren 9. Arratsaldeko 6etan uste du. Eta itsasoko zerak ikusiko ditugu? Urraspian eta kostan, kanpoan be bai, baina itsasoarekiko harremanean bizi diren animalien inguruko dokumental bat. Uda honetan marmokak batez ere, hori izan da gaia. Bai, marmokak ikusten dira. Ikusiko dira zetazeoak, bale urdina be bai, katxaloteak, eta gero... Euskal Herriko kostaldean? Bai, Galiziraino, Asturiasen bai bile gara,
ez bakarrik Euskal Kantauri. Eta ikusi di aurten, eta esaten gabiltzen leseia, ze pasentziz eta zen dimoz egiten lana da. Ez da matematika bertan egon zaitezke eta ezerrez grabatu bai. Bai, askotan nola izaten da, Baina gero erakutsi, oso era polit baten erakusten da bai, oso garrantzitsu dalako ikusle moduen bai, ikusi, ulertu, eta zaindu esaten gabiltzela. Bai, eta irudi hori politak eta erakargarriak grabatu behar dira, ez jendearen arreta de lortzeko, eta gero gauzak modu interesgarrian ere kontatu, eta ulertarazi modu oso sentzilloan edo errezean, ez? Azkenean gure helburua hori da, jendeak ezagutzea daukaguna, ez badozu ezagutzen hor daukosuna, ez dozu ez ere ingo zaitzeko. Gainera, jakin dezagun hemen bertan, hori baleak daudela, eta orain dela gutxi mola ere ikusi zuten hemen. Eta ni egon naiz, Indonesiara joan naiz, mola ikustera, eta zoten ikusi. Eta, bueno, nik, de hecho, ontxe Andaluziatik ibili naztak ezagutzen zuen Konil, Bejer, Tarifa, Inguru Politxori, eta junginan ondartzara, eta gero sortzirak behatziak inguru ziren, eta hor ikusi genitxun izurdiek, eta zaki Sevilla jengo Sevillen eta guzti hori, baina oso politxe. Eta imaginatzen dut, beti, gu behintzat, kanpora juten gazela, sudeste asiatikora, Latinoamerikara, eta zera konturatzen hemen Euskal Herrixan zelako atxorrak ditzu. Eta dana lotute dagoela, eta hau dana lotura batutala. Konil eta Tune, gogoratzen dut. Sandra, zer dio jendeak, izurda ez dugu ikusiko itxasaderrean, hau itxasontziz beteta dagoelako, baina zer giro dagoen gaur? Giro ederra, jendez gainezka dago momentu hontan pasealekua, momentu baten, bete eginda, eta gainera familia asko daude gaur hemendik. Felipe, Gabon! Gabon, bai. Zuere, familiarekin etorri zara gaur. Familiarekin etorri naz, familiarekin etortzen gara, egunero momentua bizitzera, eta zu artifizialen momentu txua, bai. Bilboko aste nagusian, umetzuentzat ekintza pilo daude gainera. Bai, hori da. Horre da aste nagusia dakon magia. Azken finean, kale antzarkia dakatzu, kontzertuk, euskal dantzak, bertsolariak, beteta dago, ekintzez beteta dagoen aste magikoa da. Ekintzez beteta dago aste nagusia eta tripak beteta ja izoskia, trago eskuan, así que perfecto zuak ikusteko. Hori da, ja prest, hori. Oso ondo, prest gaude gozatzeko gorkosoa, eskerrik asko. Danok gorkosuak gozatzeko prest. Aurrentzat gauzazko daude, hemen gizonak dauzela esan du, txurru ja gizon dute dagoela. Eskerrak eiger dauen barrakatan egoteko. Barraketan egon naiz, bai. Atzo nintzen, bai. Eta zeume, geugoaz barraketan. Eta beldurra pasan nuen, Barrakazaleak zergatik, zer dautzen nobedade? Zer hartu zenuen, irabazi zenuen urdei espikoa? Jolastu nuen klasiko batean badakizu kamelloa dago. Bai. Eta ez nuen irabazi, ez dakiz erraten, nik uste dut trukatuta dago, baina hori ez dugu konfirmatu. Nik inoiz irabazi dut. Bai, kameloetan. Nik oso ondo egin nuen eta ez dakiz erraten iraz. Bueno, gozo. Da prismari. Da suave. Gauzak lasaitxasunez emon bidiz eta. Eta zen mierda, nik barraketan ona txikitan etortzen nintzenien, oina asko datu diez. Oin, ekonomia aldetik askoz bekaru hau ediezelako, baina gero oso handixe diez. Eta noria, kristolako noria handi bat ikusi dut bai, oso bizkorriala bai, eta dana, baina da, claro, Bilbon gaur, dana alo grande itxen da, dana handi, ezta? Baina ikusi dut, tramangulo oso handixe dauzela bai. Eta gainera oso ekimen bereziak egiten dituzte, zaratarik gabeko egun batzuk. Lehenengo abizua, Eleder, badatoz elasuak eta, konta iguzu. Badatoz eta lehenengo txupin hori, lehenengo golpe hori zeruan izan dugu. Eta Fran, entzun duzu? Bai, entzun dut, oso hurbil, bai. Gabon, hola dago hemen giroa hasteko prest gaude? Giro oso ona, osasuntxua, lasaia, jendez pilatuta, baina oso ondo egia esan. Oso ondo, izarremetik izar, zuak ikusteko prest? Bai. Bagoaz, Bai. Atzokak ikusita zenu? Ez. Baina gaur lehenengo aldiz? Bai. Eta politak izango dira? Bai. Seguru bai ez, hala da, hasteko prest daude? Bai, jendetza zuek ikusteko prest, jendetza biltzen delako gauero, itxasadarra be leku ederra, Etxebarria parketik jaurteko dituzte, Vulcano etxeko ekebren ikuskizuna. Askotan, urte asko da hemen gaudela, eta beti datoz Madrilgo Vulcano etxekoak badakite, bilbotarrek zer ikusi nahi duten. Bazarete zuek zaleak? Bani aurten ikusi dute, larun batean ikusi nituen, atzo be, así que badaukat... Etxeko lanak egin da zatoz. Hori da. Bigarren abizua eman dute. Atzokoak eta egungoak... Larun batekoak gehiago zatu. Baina hori bai. Larun batekoak. Ez naiz ni honetan oso aditua, esan behar dut, baina, bueno, bai, kuadrillan egon zen kontsensu.
Bazara zale? Bai, San Ferminetan ikusi nitxun, oso politxek, eta gero, bueno, nik oso aditu bez, naz, hemen ikusiko, eta ikusten doan akin, bueno, zoze notan bat emongo joat, baina, bueno, ez tekiz izango da, baina, bueno, oso politxak, bai. Ondo, lesaia bazara zale? Bai, gustatzen zaizkit. Baina, bueno, gero komentatuko dugu hauek ikusi ondoren ze iritzi daukan bere hauen Bueno, zaratarekin eta. Zaratarekin eta animaliekin akaso, ez? Bai. Ia asteko, hirugarren abisua falta da, bakizu zera, 14 segundo, begire gauzelako. Eta nahiko puntual ibiltzen dira. Lehen aipatutakoa hauek irabazi dute, 2017ko edizioko irabazleak dira Vulkanokoak, eta horrezegatik, jakin mina, jendeak pentsatzen du, gogoratzen ditu, hirugarren abadator, orain gogoratu ez, orain gozatu eta ikusi.
pixka bai. Zezu ederrak badakite Vulcano etxekoek Bilbon irabaztea zerra. Irabaztera datoz, Claudio? 2017an irabazi zuten, ja dagoeneko Bilbo osoak eta Euskal Herri osoak badakite, aurten irabaziko duten, ez dakio. Ondo, zuak oso politak. Eitzat onenak, orain arte onenak. Onenak orain arte igual. Zamierda da gauzatxo bat, baten bat lo baeguan, 10 eta 56 hontan, akabo, ja, listo, akabo. Oso politxek eta nik amendik entzun doan buelta hontan, jendie pozik eta kontentu, bai? Txalo zaparra da behintzat egon da. Nota. Aparretik. Bederatzi. 8 terdi. Bederatzi, 8 terdi. Bueno, 8. Eta zego zer? Nik asteburu pasa bat lotu dut txurrugaz. Hau ikusten duen bitartien plana, beragaz, laster, bederatzi. Epa! Ai, ze plan izango, den. Plana itxitxak hau. Iraiak, eta gainera, iraiak bederatzi? Iraiak amabi? Bai, iraiak amabi, bai. Nik uste dut plan hori ikusteko aukera izango dudala. Ala eta guztiz ere, nik bederatzi, sortzi emango diez Vulcano tarrai. Bai. Bikain plus. Bikain plus zeuek. Jendea idazten eukiat, segon bidatu honak gaur. Eta ez zarete inpartzialak hemen, ez? Gaur ere bai. Zuek ez, bale. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei, familia. Plazer bat, zuekin egoti, Mila eskerrik. Eta... Agur, familia, eskerrik asko. Bai, martitzen esan dugu. Kaudela bat ere nekatuta. Aste nagusia. Oaindik ere badaukagu. Igandera arte. Hemen egongo gara, bestela badakizu, telebista piztu eta 10etan puntual, Gabon Euskal Herria. Eskerrik asko.